urteurrena ere ospatzen dugu. 20 urte igaro dira gaur egun ezagutzen eta maite dugun ikastola sortzeko ahaleginak, baliabideak eta ametsak batzea erabaki genuenetik. Izan ere, 2003-2004 ikasturtean, Lehintz Bailarako hezkuntza eredu ezberdinak batu ziren. 70ko hamarkadaz geroztik, belaunaldi osoen prestakuntzan eta garapenean, zutabe izan diren hainbat ikastetxeren banakako donatuak konbidatuz. Ikastola bakar bat osatzeko. Arizmendi ikastola. Gaur une ezin hobea da atzera begiratu eta egindako bidea gogoratzeko. Duela 20 urte, gure Bailarako ikastola eta ikastetxe eredu ezberdinek nortasun propioa eta historiarekin bat egiteko erabakia ausarta hartu baitzuten. Eta amets hori ez zen posible izango herriaren eta pertsona askoren dedikazio eta konpromisorik gabe. Hitz hauen bitartez eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur hemen egon gaitezen ibilbide honetan bere aletxoa jarri duten eta jarri duzuen guztioi. Atzera begia ahaleginez, zailtasunez, zein lorpenez betetako historia ikusten dugu. Gaur harro esan dezakegu hezkuntza komunitate sendoa eraiki dugula gure Bailarra. Baina ez gara hemen gelditzen. Etorkizuna aukera eta erronka berriez beteta dago. Eta prest gaude elkarrekin aurrera egiteko. Honaino ekarri gaituen grina eta erabakitasun berarekin. Hezkuntza komunitate osoaren izenean eskerrak ematen dizkizuegu 20 urte zoragarri hauengatik. Segi dezagun elkar eraikitzen. Denen artean egiten dugulako Arizmendi ikastola.